Más bien nos fuimos de aquí, porque los que somos vecinos vivimos también ese fin de semana con una, ya es algo que se repite anualmente, y lo vivimos como con una forma de escapar, sobre todo teniendo en cuenta la gente, la turistificación que se está dando, que veo pasa por aquí un grupo gigante de turistas, pues lo vimos ya como no algo como novedoso, sino como un fin de semana del cual escapar del barrio. Aparte hartu ez, baina lanean nijoanean bai ezin izan nuela pasatu erregarengatik, así que gutxienez bai, egunerokotasunean bai izan nuela pixkat fastidioa. Primero he venido a misa a la catedral y luego pues a ver a los Reyes de España, claro. Ostegunetik zegoen alde zahar guztia beteta, poliziaz beteta, miaka toki guztietatik, gazteei geldituz, osea, ja hortik gaizki. Gero ostiralean ere, baina gainera ekarri zituzten ez dakizu Opuseko jende guztia eta ja zegoen kalea beteta jendez. Fue como un pequeño caos durante unas 2 o 3 horas que la verdad que no lo podíamos ahorrar. Yo creo que un poco capricho. Capricho, oye, y han sido amables y han venido, y ya está, y hemos venido a verlos y a pasar la mañana. Jakinda zein partidukoa den ulertzen dut, baina ez dut uste iruindarren gehiengoa errepresentatzen duen gonbitapen horrek. Me parece muy bien, porque son los reyes de España y tienen que estar en todas las partes y se les ha invitado. Es una invitación que está totalmente fuera de lugar, que nos parece incomprensible como evento que se celebra, como aniversario que celebra, que es el privilegio de la Unión, y bueno, pues no le encontramos ningún sentido y mejor que se queden en sus casitas. Ez dauka zentzurik, ez alde batetik, bueno, berdin zait Carlos hirugarrena, nik ez naiz monarkikoa, ni navarro monarkiko, ni monarkiko espainol, orduan. Ni unos ni otros. Ba, alkalde eta alkatesa, pues nahi zuen argazki bat, bere agian argazki bakarra erregeekin, eta aprobetxatu du ez, ba, gonbidatzeko eta ja argazki bat izateko beraiekin. La historia se la sabrán, me supongo. Y entonces no tiene nada que ver. Ez daudela oso harremanatuta, zeren ez dira familia berekoak eta ez dute jarraitzen ildo beretik edo. Hombre, pues Carlos, el rey Carlos III fue quien lo promulgó y murió tal día como hoy, a los 3 años. Monarkia ez, ez ditugulako behar, eta ez, ba, joan behar direlako, osea, ez direlako gure erregeak, ez direla inoiz izan gure erregeak, eta pues, ez ditugu behar erregerik gaur egun. Gaur egun ez da inoiz. Nire ustez ez dute gehiengoa errepresentatzen edo behintzat euskaldunon gehiengoa ez dute errepresentatzen eta horregatik ba niretzat, gehiegikeri bat da. Menos privilegios y más unión, menos monarquía y más república. Se va el caimán, se va el caimán, se va para Barranquilla, se va el caimán, se va el caimán, se va para Barranquilla. Una niña patinando, patinando se cayó. Una niña patinando, patinando se cayó y en el suelo se le vio que no sabía patinar y en el suelo se le vio que no sabía patinar. Se va el caimán, se va el caimán, se va para Barranquilla, se va el caimán, se va el caimán, se va para Barranquilla.